denon eskubidea delako. Orain da, 22. Tantoa egiteko unea. Doako ezagutzaren unibertsalizazioa erdiesteko unea. Urteetako joan etorriak atzean utzita, garaia heldu da hizkuntza eskubideak bermatzeko eta arlo horretan jauzi esanguratsu bat emateko. Garaia heldu da hizkuntza politiketan aldaketak egiteko eta jakina erritmoak erritmo Euskal Herri osoan eta norabide berean. Garaia heldu da euskararen normalizazio prozesua azkartzeko eta bide horretan euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa aldarrikatzen dugu Euskal Herriko herritar guztiontzat eta doakoa. Argi dugu euskararen erabilera erosorako baldintzak sortu behar direla eta hori erdiesteko nahitaezkoa da ezagutza bermatzea. Guztioi dagokigu egitea eginaraztea. Norbere tokitik eta egin beharretatik ekinez eta eraginez. Hala ere, auzi honetan administrazioek rol garrantzitsua jokatzen dute. Ezinbestez, eragile estrategikoak dira konpromisoetatik ekintzetara jauzi egingo badugu. Jakina da pauso esanguratsuak eman direla, baina aurrera pauso handiagoak egiteko garaia heldu da. Hiztunen arteko desorekarekin eta desberdinkeriarekin amaitu behar dugu. Bistakoa da egungo hizkuntza politikek oraindik ez dutela hiztunen arteko hizkuntza berdintasuna lortu. Lehen esan bezala, euskaraz aritzeko gaitasun egokia bermatzea da gakoa. Edonork, edonon, euskara erabiltzeko eragozpenik izan ez ezan. Eta hori lortzeko euskarari prestigioa eman eta euskara lehenetsiko duten politikak jarri behar dira abian euskararen aldeko autua bultzatuko duten politikak. Horiek horrela Euskal Herriko administrazio nagusiei dei egiten dizuegu. Hitzetatik ekintzetarako bidean jauzi berriak egiteko eskatzen dizuegu. Ezagutza unibertsalizatzeko iturri eta baldintzetan jarri ezazue harreta. Hezkuntza sisteman, helduen euskalduntzean eta hizkuntza transmisioan edo sozializazioan. Eman ezazue jauzia esparru horiei begirako politiketan. Eremu soziofuntzionaletatik abiatuta Euskal Herri osoan euskara eroso erabiltzeko eremuak sortzen, garatzen eta elkartzen joan behar duzue. Zuek zarete eskubideen bideratzaile, bermatzaile eta eredu izatea dagokizue. Beraz, ekin. Ekin elkarrekin. Zerekin? Hitzekin, hitzarekin eta ekinarekin. Eta horren kari, dei berezia egin nahi dizuegu gaurkoan Ipar Euskal Herriko administrazio publikoko egiturei. Hain zuzen ere, euskararen erakunde publikoari eta euskal elkargoari, bidelagun izan zaitezten helduen euskalduntze alfabetatze arloarentzat beharrezkoak diren dirulaguntzak bermatuz eta orain arte eman gabeko urratsak emanez. Euskara ofiziala ez izanagatik ere, euskara ikasi nahi duen ororentzat eskubide gauzagarria izan dadin. Garaia heldu da. Gure etorkizuna jokoan da. Euskaldunon eta euskararen etorkizuna. Gaur, Donibane Garazin, elkartu gara eta doako euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa aldarrikatzen dugu. Unea da, euskal herritar orori, euskara ikasteko bidea doakoa izan dakion neurriak hartzeko. Proposamen eta bide ezberdinak ezagutzen ditugu. UEMA, Euskarabidea, EEP, HPS, Udalak, Kontseilua, elkar gaite izen bada eta osa dezagun elkarlanean. Eta berandu baino lehen guztiok doan ikasteko bide horria. Horregatik, hitzetatik ekintzetara jauzia emateko konpromisoa eskatzen dugu. Ekiteko garaia da. 22. Tantoa jokatzeragoaz eta denon artean elkarlanean partida irabaziko dugu.